Vale. Bateria ondo dago? Bai. Kaixo Hermani, tratu honen herria egitasmoko Maialen. Eta Ibongea, eta tratu honen kanala aurkeztea gatoz. Tratu honetaz ari garenean, zertaz ari gean azaltzeko bideo batzuk prestatu ditugu. Bai, ze batzutan jendea pentsatu tratu honak diela. Egite dut? Venga, ba. Baina mantxo, En sana convivencia nos tenemos que respetar los unos a los otros en la diversidad. Eta bueno, izan ziteke, baina ez gara. Ez. Azteko, tratu honak izateko baldintza duinak barritugu denontzako. Bueno, zema bidegabekeriak konpontzeko ez da. Eta ez hori bakarrik. Tratu honak muga jartzea ere bada, eta gatazke jentzia. Eta komeni, norbere beharra zeintzu dian jakin, eta hauek asetzeko bideak topatzea. Horregatik, 5 bideo labur prestatu ditugu, eta astero bat jarriko dugu gure kanaletan. Gure sareak dira tratu honen herria Facebooka eta tratu honen kanala YouTubeen. Ze, animatuko zeate tratu honetan murgiltzea? Igo, tratu honen herritarra dira. Nik esango nuke baiet, ez? Baiet?